Ez dira Bilboko Ingenieritza Goi Eskola Teknikoko ikasleak, baina egunen baten izan daitezke. Izan ere, asteburu honetan bertan, unibertsitate honetako ikasle taldebik, Alkainizen ospatuko dan Moto Student izeneko lehiaketan parte hartuko dute, haiek diseinatutako 125 zentimetro kubikoko bi motorrekin. Unibertsitateko ikasleen arteko lehiaketa honen lehenengo edizioa dugu aurtengoa. Moto Student proiektua hasi zen 2008ko iraien edo lan, ja 2 urte daroaguz beraz proiektuagaz, eta hasiera baten jente asko batu ginen, da orduen pentsesan bi talde diferente sortzi ez, maksimo 10 pertsonako taldiek izen behar ziren, orduen pastan gendurez 2 talde sortu ziren. Eta hasi ginen asko, gitxi jarraitzen dugu, baina Gure taldie BBK Etxip team da, eta zuna? BBK Etxip Bilbao. Gure taldien 7 pertsona gara. Gurien 4. Hemen ikusten dira motorrak, motorrak 125 cm kubiko enduroko motorkoak diez. Ikusten denez, txasi tubularra diez, altzairuzko tubuekin inde. Da ize pisa guztize geukin jeguek. Gero, organizazioek emozku zen osagarrie, motorra, frenu sistema, aurreko suspentsinoko horkien tubuek, eta frenu sistema hori, eta atxeko suspentsioen amortibadora. Zenbat denbora eskatzen du olako proiektu batek? Nahikotxo. Ez dakit, seguro, ez dakit gutxi gora bera, aztien 10 bat ordu. Aspaldizon egunien 10 bat ordu. Aspaldizon bai, horretik ez. Aspaldizon egunien 10 bat ordu bai. Azkenen pare bat hilietan, egunien 10 bat ordu sartzen gabiz. Asteburuek barne batzutan. Gehizena gauk egin dau, bai tuboak bai, prepareu zela soldetako, estruktura bat bertan soldetako eta bar. Baina, esan bida, elorrietan solde dugula, elorrieta institutoan, asko lagundu eskola eskerrak emon. Baina, beste dana, solde bai kasu batzuk egin dugu, eta karen hau eta bai gauk egin dugu, da, Baskulanti hau etxasizatik aldentzeko bakau hemen kaskillo bat edo banatzaile bat, hau pieza zilindriko bat da, barrutik taladatu dagoen eta han ikusi dugun torno makina horretan egiten dira. Gero ditugu pieza batzuk, horrenek esmeri larriarekin janda, gero bertan soldatuta. Barra hau bai gure inda dira, hemen baita, hemen bertan soldatuta, hemen direzionerako topia egiten dabe. Barra txiki guzti hauek etxasizera soldatuta daude, karen haua bertan eusteko, honek pieza guzti hauek gukindakoa dira. Aristatuta, torlojoekin ebatzeko. Gero gaur goizan egin ditugu pieza hauek, honek atxeko errubera hau, kati hau bere lekura bertan tensatzeko eta fresadorak egin ditugu hemen, taller honetan. Tubo guzti hauek guk bertan ebai ditugu eta egitura baten bitartez jarrita elorretako institutoan soldatu digute. Hemen tubo eskapeoa guk erretoke pila bat egin behar ditugu bere lekutik joateko eta bertan usteko pletina guzti hauek bai, dana guk egindakoak. Zaiena, ditzeten da ordenadoreko diseinu virtual batetik benetako motor bat eraikitzerako orduen. Igual ordenadorean ikustozuz gauzak, ez afiketan gauza guztietan, eta ikerakoen ikustozu faia bat gula hemen ez dauela koinzituten gauzak guztizek, edo katiek lekuen baten joten da, edo horrelako gauzak, hori da nik uste zaiena.
Eurek organizazioek proposionazkun softwarea, da ProEngineer softwarea, horren bitartez, lehenengo CAD programa da, marrazki guztiak egileko, eta gero horren barruan badago analizirako programa badeko. Horregaz piezak neurrizek eta sartute, gero ensamblau bat abesteagaz, eta gero analiziz egin de, ikusten dago etxu gara bera ze portarokin badago. Taldea berez ez da oso zaila izen, aurkezpen egunien jente asko pare zanan eta interes asko egon, eta talde egun baten sortu zen. Gero nahiko zaie laguntzak biletie, hori bai, zetik krisi eran, eta zailtasun asko bai. Denbora luzea, baina pieza kopuru ere altua. Asko, pilo, asko. Erruberatik hasita, erruberatik gomak, jantak, frenue, gero horkian, badauz goiko parki eta beko barruan malukize, txasize, baskulantie gero motorran, karburazio piezak, depositue, tubo eskapie, eta gero atxeko suspensioen be dekogu amortiguador eta bileta sistema bat horbe pieza nahiko dauz. Eta gero torloju da gauza horre pilo bat. Aurrekontu moduen, 12.000 eurotik 15.000 eurora behar izan duguz. Inskripzioak lehiaketarako ja bastante ziren, da gero ja behar duen dana betetako minimo bat egon zen, da horren beste. Dena prest dagoela, zirkuitoan parte hartzea besterik ez da geratzen, baina zer da haiek espero dutena? Ikusiko dugu, probe duguz motorrak eta bastante ondo doaz. Esan behar da, posi gauz. Ikusiko dugu, beste taldiek zelan prepareta doazen. Beldurra izatea ere ohikoa izan ohi da olako kasuetan. Azkeneko momentuen zeozerke faieti eta ezin errepuestoik ezizideko, motorra bildeko. Hori gehiena. Baina esperantza bai. Bai, noski, hori beti. Bi taldeak prest daude, baina zein da bi hauen artean onena? Ikusiko dugu. Gurie.